Oskar Polaini antropologoak zioen, merkatu sistema orojale batean bizigaren artean, mugimendu bikoitz batek baldintzatuko dituela gure bizitzak. Bat, boterearena da, liberalismo ekonomikoarena. Bigarren joera, autodefentza mugimenduena da. Bizitza bera bezain anitzak dira, behetik, lurraldetik baitatoz. Euskal Herrian ere, mugimendu bikoitz horren tentzioa nabaria da. Lurraldeetatik, burujabetzak eraikitzeko joera erresistentea ehuntzen ari da. Mila aurpegi dituen auzolana. Herrigintza, municipalismoa, kooperatibagintza eraldatzailea, lurralde aliantzak, proiektu sozioekonomikoak... Horiek dira, tokian toki josten ari diren ekosistema burujabeak.